Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur otsailaren 23a da asteazkena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroko Gobernua eta Ebroko Konfederazio Hidrografikoa kaltetutako udalekin bildu dira uholden azken gertakariak aztertzeko. Amaitu dira Berako Tokiona bigarren hezkuntza institutuko estalkia eraikitzeko lanak 978 metro karratuko azalera du eta 425.834 euroko kostua izan du. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentoak energia komunitateak arautzeko araudia aintzindaria bultzatu du. Soldata arrakalaren kontrako egunaren karietara LAB sindikatuak elkartaratzea egin du Iruñan, zen Nafarroko enpresaburuen elkartearen egoitzaren parean. Nafarroak 11 persona eta erakunde saritu ditu 2021an kirolean egindako lanagatik. Nafarroko Gobernuak bosgarren aniztasuna aberastasun lehiaketa antolatu du. San Zernin ikastetxeko ikaslek arrakasta abiatu dute Iruñeko udalak sustatutako energia xagutzearen kontrako ekintza hezkuntza proiektua. Iruñeko udalak Arantzadi eta Sanduzelaiko kirol instalazioak hobetzea proposatu du 5.800.000 euroko inbertsioa beharko lukeena. LAB sindikatuak elkartaratze egin du Iruñeko udaletxearen parean eskola publikoen garbiketetan dagoen iruzurra salatzeko. Julio Caro Baroja Nafarroko Museo Etnologikoak 127 pieza berri sartu ditu bere bilduman azken 3 urteetan. Nafarroako Gobernua eta Ebroko Konfederazio Hidrografikoa kaltetutako udalekin bildu dira uholden azken gertakariak aztertzeko. Foru Gobernuak 1.000.000 euroko laguntzak iragarri ditu tokiko azpiegituretarako eta Ebroko Konfederazio Hidrografikoak 10.000.000 euroko inbertsio aurreikusi du larrialdietako lanetan. Por mantener un encuentro con las entidades locales que siguieron. Nafarroko Gobernuak eta Ebroko Konfederazio Hidrografikoa azken uholdek kaltetutako udalerrietako alkatekin bilera egin dute Burlatan. Joan den abenduko uholden azken gertakaria, horren ondorioak eta izandako kalteak zein kaltetutako eremuak leheneratzeko abian jarritako ekimenak eta neurriak aztertzeko. Topaketak balio izan du halaber Foru Gobernuaren, Ebroko Ur Konfederazioaren eta toki erakunden arteko lankidetza bideak indartzeko bakoitza bere eskumenen esparruan. Foru Gobernuaren izenean Remirez lehendakaritzako berdintasun funtzio publiko eta barneko lehendakari ordea konseilariak, Bernardo Zirizal lurralde kohesioko konseilariak eta Itziar Gomez landagarapeneko eta ingurumeneko konseilariak hartu dute parte. Ebroko Ur Konfederazioaren aldetik Maria Dolores Pascual presidentea bertaratu da bere talde teknikoarekin batera. Toki entitatei dagokionez Ebroko arroari dagozkion abenduko uholdek kaltetutako 114 udalerritako ordezkariek zeuden gonbidatuta. Baita Juan Carlos Castillo Nafarroko udal eta Kontzejoen Federazioko presidentearen. Lehendakari ordeak positibotza jo du bilera eta uste osoa du bilera proposatzaile eta eraikitzaile izango dela. Hausnarketa partekatuak egiteko administrazioen artean lehendik dagoen koordinazioan sakontzeko. Gainera, sailburuak prebentziozko lan azpimarratu du, autobabeseko uholden aurreko planen bidez. Baita lan erreaktiboa ere halako egoerak gertatzen direnean erantzuna ahalik eta azkarrena izan dadin. Bestalde, Ebroko Ur Konfederazioko presidentea Maria Dolores Pascualek adierazi du, era berean horrelako bilerek aukera ematen digutela toki administrazioen arazoetara hurbiltzeko bai eta elkarri jardueren berri emateko ere gertaeren ondoren. Nire ustez administrazioen arteko koordinazioa sustatzen duten horrelako bilerak nahita ez egin behar dira. Pascual presidenteak fenomeno horri aurre egiteko elkarlaneko kudeaketari egin dio erreferentzia kaltea prebenitzeko eta ahalik eta laizterren berreskuratzeko modu bakarra modu koordinatuan lan egitea da gaineratu du.
Bileran, Lurralde Kohezioko Kontseilaria Zirizak iragarri du €1.000.000 gorako lehen laguntza sorta joan den abenduan izandako euritek eta uholdek eragindako kalteak arintzeko. Amaitu dira berako Tokiona BHIko estalkia eraikitzeko lanak, 978 metro kuadroko azalera du eta 425.834 euroko kostua izan du. Hezkuntza Departamentuak berako Tokiona bigarren hezkuntza institutuko patioko estalkiaren lanak bukatu ditu. Hacemos Building Solutions SLren obrak 22 bider 54 metro karratuko pista bat estaltzen du, guztira 978 metro karratuko azalera duena. Cubiertas y fachadas Larra SLrek egindako obrak 4 hilabetetan gauzatu dira, 2021ko urritik 2022ko otsailera bitartean. 425.834 euroko aurrekontuarekin. Estalkiaren diseinuak abanguardiako soluzio estetiko bat planteatzen du kolore griseko tonuak dituzten lerro simplei jarraituz. Jolastokiaren estalkia eraikitzeak ikastetxearen eskaerari erantzuten dio, aisialdian eguraldi txarretik babestutako edapen eremu bat izateko eta gainera, eskola esparruan aire zabaleko jarduerak egitea sustatzen du. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuak energia komunitateak arautzeko araudia aitzindaria bultzatu du. Jendaurrean jartzeko foru aginduaren zirriborro bat aurkeztu du. Europako Batasunaren helburua da energia berriztagarriko komunitateak ahalduntzea. Mikel Irujo, Garapen Ekonomiko eta Enpresarialeko Kontseilariak Nafarroko komunitate energetikoak arautzeko foru aginduaren proiektua aurkeztu du. Nafarroko gobernuaren gardentasun atarian argitaratuko da, informazio publiko gisa eta horrela parte hartze prozesu bat hasiko da. Nafarroan, Europako araudian ezarritakoa bultzatzeko ideiak jaso daitezen. Kontseilariaren esanetan ohartzen gara komunitate energetikoen garapenarekin lotura duten hainbat alderdi estatuaren eskumenekoak direla eta gure ustean Nafarroko gobernutik propioak diren eskumenen artean dauden alderdiak arautzeko ekimena hartu aldugu. Hala berme juridikoa mantenduz eta bide batez nolabaiteko lege hutsune bat estaliz. Komunitate energetikoak jadanik ontzat emanda daude Europar Batasuneko araudian. Zuzendaritza bien transposiziorako epemuga 2021aren erdialdean bete zen eta estatuak ez zuen transposizio partzialen bat baino gehiago burutu, baina zuzendaritza Europar Batasunako araudian barne hartzen diren eskubideak, ahalmenak eta obligazioa bermatzeko esparru juridiko batez hornitzera eta bide batez iturri bereiztagarrietatik eratorritako eta merkatu deskarbonizatuarentzat doazen elektrizitatearen ekoizpen deszentralizatu baten helburuak lortzera derrigortzen dute. Energia berriztagarria ekoitzi, kontsumitu eta biltegiratu eta saltzeko eta etxeetako energia eraginkortasunaren aurrean egiteko. Era berean, helburua da energia berriztagarrien erabilea bultzatzea eta aldi berean pobreziari aurre egiten laguntzea, energia gutxiago kontsumituz eta hornidura tarifa merkeagoak ezarriz. Helburu horiekin bat gatoz, Europako Batasunak ipinitako helburu horiekin bat gatoz, eta horregatik jarri dugu abian parte hartze publiko prozesu hau. Soldata arrakalaren kontrako egunaren karietara LAB sindikatuak elkarretaratzea egin du Iruñean, zen Nafarroako enpresaburuen elkartearen egoitzaren parean. Soldata arrakalaren kontrako egunaren karietara LAB sindikatuak elkartaratzea egin zuen atzo Iruñean, zen Nafarroko enpresaburuen elkartearen egoitzaren parean. Soldata arrakalarerik gabeko hitzarmen duinaren defentsan. Elkartaratzeko parte hartzaileek soldata arrakalaren aurkako leloak oihukatu zituzten eta mahai luze bat paratu dute kalean irudikatu nahia sektore feminizatuen hitzarmenean negoziazioetan izan ohi diren blokeoak eta luzamenduak. Emakume eta gizonezkoen arteko lansoldata, bataz besteko lansoldatetan 23% arrakala dago. Eta lanpartzialei dagokionez, emakumezkoen 24,4% lanpartziala dute, gizonezkoek ordea 5,6%. Gainera ikusi dugu emakume hauek haien lan baldintzak aitortu eta duintzea nahi dutenean eta antolatu eta borrokatze dutenean hitzarmen kolektiboen alde negoziazio maila hauek blokeatzen dituela patronalak, hau estrategia bat da.
asko luzatzen dute negoziazio hauek eta blokeoa mantentzen dute. Hemen Nafarroan adibide gisa izan genuen garbiketetako hitzarmena, non soldatarrakaren aurkako neurri zehatzak marra gorriak ziren eta greba egunaren bezperan Komisio Estatu UGTek sinatu egin zuten aurreakordio bat soldatarrakala hori bermatuz. Badugu ere bai elikagaien merkataritzako hitzarmena eta bihar zahar egoitzetako adinekoen egoitzetan langileok bigarren borroka eguna ditu dute, bigarren greba eguna, eta oroitaraztea langile hauek metalarekin alderatuta 100 ordu egiten dituzela gehiago urtean lan, eta gainera metalaren soldatekin alderatuta soldaten erdia kobratzen dutela. Nafarroak 11 pertsona eta erakunde saritu ditu 2021 kirolean egindako lanagatik. Esnaola Kontseilariak kirolaren sariak emate ekitaldiaren buru izan da. Rebeka Esnaola Kultura eta Kirol Kontseilaria izan da Nafarroko gobernuak 2021 Nafarroko kirolean gehiena nabarmendu ziren persona, klub eta erakundeak sariak emateko ekitaldiaren buru. Aurten 11 persona eta erakunderi kirolean egindako lanagatik saria eman zaie. Kontseilariak nabarmendu duenez, entitate eta persona horiek kirolaren balioak gainditzeko, jarraikidetasunerako, ardurarako, aleginerako, berdintasunerako edo integraziorako grina dute. Ekitaldian Unai Ugalde Parlamentuko presidentea eta Jose Luis Arasti gobernuak Nafarroan duen ordezkaria ere izan dira. Era berean, Iruñako udaleko alkateorde Maria Caballero eta Nafarroko Kirolaren Institutuko zuzendaria gerentea Miguel Ángel Pozueta ere bertan izan dira. Carlota Ziganda golf jokalaria emakumezkoetan eta Asier Martínez atleta gizonezkoetan Nafarroko kirolaririk aipagarrienak izendatu dituzte 2021 kirolaren golardoenetan. Taldeka, sari honek irabazleak Osasuna gizonezkoetan eta klub ritmika alaia emakumezkoetan dira iaz lortutako arrakastarengatik. Bestalde, Paula Remirez izendatu dute epaile nagusi eta Jose Javier Unzue izendatu dute entrenatzaile onena, San Juan Kirol Elkartea izendatu dute klub nabarmenena eta federazionena Saskibaloi Elkartea. Era berean, Miguel Ángel García Michelena zuzendari onena izendatu dute, Kirol balioen kategorian Nafarroko Futbol Federazioa izendatu dute, eta Nafarroko Udal eta Kontsejoen Federazio proposatuta, Sakanako mankomunitatea hautatu dute erakunde gisa. Nafarroako gobernuak 5. aniztasuna aberastasun lehiaketa antolatu du, lehen eta bigarren hezkuntza zein lanbide heziketako ikasleek ezagutu nazazu gaiarekin lotutako lanak aurkeztu beharko dituzte martxoaren 24 baino lehen. Herritarrekiko harremanetarako departamentuak bake, bizikidetza eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiaren bitartez 5. urtez segidan jarri du abian aniztasuna aberastasun eskola lehiaketa. Ikasleek aniztasunaren balioaz hausnar dezaten eta persona desberdinak errespetatzen dituen gizartearen ikuspegi positiboa eman dezaten. Taldean garatzeko lan proposamena da eta gelako ikasle guztie parte hartuko dute irakasle arduradunen laguntzarekin. Aurten zeregina ezagutu nazazu gaiaren inguruan garatu beharko da. 5. edizionek lehen hezkuntzako, lehenbiziko eta 2. mailako ikaslekin kategori berria estrenatuko du. Marrazki kolektibo bat egin beharko dute proposatutako gaiarekin lotutako esaldi batekin. Lehen hezkuntzako 3., 4., 5. eta 6. mailako ikaslek argazki batean HD formatuan eta 80 hitz bitarteko testu deskribatzaile edo literario batean islatu beharko dute emaitza kolektiboa. Irudian oinarrituta eta proposatutako gaiarekin lotuta. 2. hezkuntzako eta lanbide heziketako ikaslek gehienez 60 segundoko bideo baten bidez egingo dute, gizartea sensibilizatzeko mezu argia helarazteko helburuarekin. Bai irudiak eta bai bideoak originalak izan behar dute, lehiaketarako berariaz eginak eta paz y convivencia bildua navarra.es helbide elektronikora bidaliko dira. Lehiaketa honen bidez, personen arteko harremanak sendotu nahi dira personen arrazen, sinesmenen, jatorriaren edo alderdiaren aniztasunari buruz hausnartu nahi du, eta bestekin modu osasungarrian bizi nahi duen gizarte batek askotarikoa izan behar duela, eta desberdintasunak balio positibotzat hartu behar dituela sakondu nahi da.
Irabazle suertatzen diren taldek beren ikastetxean instalatzeko plaka bat jasoko dute, baita Nafarroko Abentura Parketako baten sarrera ere. San Zernin ikastetxeko ikasleek arrakasta zabiatu dute Iruñeko udalak sustatutako energia xahutzearen kontrako ekintza hezkuntza proiektua. Alkatea ikastetxean egonda eta bertan parte hartzaileek proiektua nola garatu duten kontatu diote. San Zernin ikastetxeko ikaslek arrakastaz garatu dute energia xahutzearen kontrako ekintza hezkuntza proiektua, Iruñeko udaleko ingurumen hezkuntzako zerbitzuak diseinatu duena. Guztira 10 eta 11 urte bitarteko 100 mutil eta neskak parte hartu dute eta alkateari personalki azaldu diote proiektua nola garatu duten eta lan hilabete horietan atera dituzten ondorioak. Proposamenak energia eta klima aldaketa ditu ardatz eta erronka eta sarietan egituratutako metodologia erakargarri eta berritzaileen oinarrituta dago. Lortutako emaitza honen ondoren proiektua ezarri nahi duten ikastetxe guztiei irekiko zaie hurrengo ikasturtean eta eskaera egin dezakete martxoaren 18 bitarte. Energia xahutzearen kontrako ekintza hezkuntza tresna bada eta ikaslei erronka egiten die erronken aurrerapen mailen eta sarien bidez, beren ikastetxean energia eraginkortasuna hobetzeko eragile aktiboak bihurtu ahal izateko. Iruñeko udalak Arantzadi eta Sanduzelaiko kirol instalazioak hobetzea proposatu du 5,8 milioi euroko inbertsioa beharko lukeena. Aurreko udan enkargatutako ikerketak espazioak berritzeko eta energia eraginkortasuna hobetzeko 95 jarduketa beharrezkoak direla antzeman du. Guztira 5.800.000 euro joko du Arantzadi eta Sanduzelaiko kirol instalazioak hobetzeko planteatutako inbertsioak. 2 gunetan energia eraginkortasuna hobetzeko eta gaur egungo beharrei egokitzeko hainbat jarduera egin behar zirela ikusita Iruñeko udalak 2021ko uztailean ikerketa bat enkargatu zuen, zeinak azpiegiturak hobetzeko beharrezkoak diren 95 jarduketa atzeman baititu. Ikerketak Arantzadiko kirolgunean egin beharreko 63 jarduketa identifikatu ditu, 5.033.520 euroko aurrekontuarekin. Sanduzelaiko kirol hirian beharrezkoak diren 33 hobekuntza atzeman dira. 808.870 euroko inbertsioa beharko luketenak. Aurrekontu handiagoa da Arantzadin instalazioak zaharragoa direlako eta bertan gunea berritzeko jarduketak eta erabilera berriak aurrikusten direlako. Arantzetiko kirol gunea 1977an eraiki zen, baina ondorengo urtetan beste instalazio batzuk gehitu ziren. Azken eraikuntzak sarrerako eraikina taberna eta igerilekoak 2000 urtearen hasierakoak dira. Arantzadi 2021an 3.360 abonatu izan zituen, 2019an baino 877 gehiago. Bestalde, Sanduzelaiko kirol hiria 3 fasetan eraiki zen 2007tik 2010 bitartean. Gaur egun 2.485 abonatu ditu. 1.229 gutxiago 2019rekin alderatuta pandemiaren ondorioz. Lab sindikatuak elkarretaratzea egin du Iruñeko udaletxearen parean eskola publikoen garbiketetan dagoen iruzurra salatzeko. Lab sindikatuak elkartaratzea egin du Iruñeko udaletxearen parean eskola publikoen garbiketetan dagoen iruzurra salatzeko. Garbiketetako langilek eta sindikatuko kidek egindako konzentrazioan adierazi zuten azpikontratek egindako iruzurra 1,5 milioi euro ingurukoa dela. Azpikontraten gaineko erabateko kontrolik eza erakusten duten kopuru eskandalagarriak dira, hoiek dio Labek. Plegoak ez betetzearen inguruko polemika onartu zuten 82.000 euroko partida baten ondorioz sortu zen. Partida hori ikastetxetako kristalak eta lurzoroak garbitzera bideratuta zeuden eta enpresek baldintzagirietan behartuta zeuden hori egitera, baina urteak zeramatzaten egin gabe. Horren ondorioz, Lab sindikatuak salaketa jarri zuen kontratazio organoaren aurrean, ondoren Iruñeko udalaren oposizioak salatu zuen kasua batzordean.
Hala atzo labek eta langilek salatu dute lotsagarria dela udalak enpresa hoiei halako bi ordaintzea langileak lanaldi murriztuekin mantentzen dituen bitartean. Elkartaratzeko parte hartzaileek bileteak bota dituzte teknikariek eta gobernu taldeak atzeman ez duten iruzurra irudikatzeko. Eta, honekin batera baita ere konturatuta Iruñeko udaletxea ez dela gai ez denez iruzurra kontrolatzeko, eskatzen dugu, eskatzen duguna da subkontratazioen gaineko kontrol bat ematea eta sindikatuei komisio hontan parte hartzea, atea irekitzea, orain dela 4 urte egiten zen bezala. Julio Caro Baroja, Nafarroako Museo Etnologikoak 127 pieza berri sartu ditu bere bilduman azken 3 urteetan. Erakundeak guztira 6.467 funts museografiko ditu inventariatuta. Julio Caro Baroja, Nafarroko Museo Etnologikoak 127 pieza bildu ditu bere bilduman azken 3 urteetan eta erakundeak 16.467 funts museografiko inventariatu ditu. Eskuratze gehienak partikularrek emandakoak dira, baina orain arte beste instantzia batzuek zaintzen zuten Nafarroko kultura ondarea berreskuratzeko kasuak ere izan dira. Administrazioko beste unitate batzuetatik berreskuratzeari dagokionean 2021ean 3 funts ezberdin eskuratu dira. Alde batetik, Aurizberriko disko formako 8 hilarri, orain arte elkarte partikular baten lokalean aurkitzen zirenak eta Gipuzkoako Aldundiari emanak. Halaber, Labeagako hilarri bat berreskuratu da, museoaren egoitzara ere eraman dena gordailuan, segurtasun eta prebentzio, konserbazio arrazoiak medio zaintzeko. Partikularren doaintzei dagokionez, familiaren ondareari helburu kultural eta sozial bat emateko asmoarekin, hoiek dira sarrera gehienak, tartean Victor Eusak diseinaturiko etxeko kapera bat, zentral hidroelektrikoetako kanala garbitzeko orga bat, teilaturako pago oholtxoen multzo bat eta soraurengo zeremonia jantzien hainbat elementu nabarmendu behar dira. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.